Olatzurkia kazetariak 14 urte daramatza atzerrian. Ukrainian Moskun eta 2016tik Beijingin bizitzen. Estralurtar xamar sentitzen naiz, ona etortzen naizenean, baina ja ikasi dut onartzen, hori hemen atzerritar xamarra naizela, baina badela nire etxea ere, eta Beijing ere bada nire etxea. Pandemiagatik azken 3 urtetan ez da Txinatik irten. Eta orain, el búho de Rabel, elaberria dakar. A Joane le gustaba meterse en los armarios, en los vacíos o en los llenos de ropa. Lo había hecho muchas veces y seguía sorprendiéndole la forma en la que cambiaba todo al entrar. Hau izan dela saiakera bat, Moskun bizi ditudan urteetako oroitzapenak, elkarrekin kaxa batean sartzeko edo. Ez da autobiografikoa gertatzen dena eta pertsonaiak ere ez, baina eszenatokia bai. Mosku gerra alde krudela den une honetan ez duk eskatzen irakurleak atzera egiteak. Bueno, ez da oso novela politikoa, agertzen dira ere Errusiako badibidez, homofobia eta abarre bai badira barruan dauden gaiak, baina ez da gai nagusia, orduan ez dut uste eragin handia izango duenik. Honek ematen dit aukera bai, kazetaritzan ezinezkoa dena egitea, ez? Gauzetan gehiago sakontzea eta hori. Deskribapen luzeagoak egitea. Gabonen bueltan itzuliko da Beijingera, handitu dio etxea txakurra eta lagunak. Jada buruan Txinari buruzko beste liburu bat hasi da josten. Asko du bertatik kontatzeko.